ez da behin ere idortuko. Ez lurra eta ez iturria. Gaur, abenduak 15, elkartu gara, Ikama Nafarroa deituta, zonifikazioaren aurka egiteko. Honek Leidesloa Askuentzaren legeak inposatzen digu, eta batez ere zonifikazioa eragiten diguna da, Nafarroa hiru zatitan banatzen dela, non iparraldean ofiziala den, erdigunean mistoa da, hau da, ofiziala da gaztelarekin, gaztelerarekin, eta hegoaldean berriz ezauka presentzia eremu publikoan. Gortesetik garesera, Agerlanden zabalera, Ebroi baia goitik bera. Dianatik zankotzaren, Gortesetik leidera, Ederra gorik hau baino. Aitor naiz, tuterakoa naiz, eta 18 urte ditut, eta beti dara ikasi dut argia ikastolan, tuterako ikastolan, eta ondoren gerora joan behar izan nintzen Paiz Igande ikastolara. Nire bizitzan modu sakon batean eragindu Euskararen legea, gehien bat zonifikazioa. Azken fina, ni tuteratik alde egin behar izan nuen Euskaraz ikasi alizateko batxilergoa, azken fina, tuteran ezago zigute aukera hori ematen. Esfortzu ekonomikoaren aldetik handia izan dela esan daiteke, baina baita ere noski esfortzu familiak egin duen esfortzua, kanpora joan behar izan nintzen bizitzera, eta horri pixkat pues, zure bizitzan asko eragiten du noski. Nafartarrak bezala, eskatu nahi dugu, aldarrikatu nahi dugu euskara gurea dela eta euskaraz aukera, euskaraz ikasteko aukera izan behar dugula. Iturri zaharrak plaza erdira, iragana eta geroa, agerraldian urtu dira, ta berriz ekarriko du. Iturri zaharrak plaza erdira, iragana eta geroa, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira. Agerraldian urtu dira.